Bueno, nik uste partidua oso borrokatu ontzela, eta ez dakit irabaztia hemen zuen nuen, baina behintzat garbi dakat nik uste galtzia ez genuela merezi, ez? Partidu oso borrokatu izan zen, aiek atzian oso zende otoia, talde bada oso ondo landutako talde bat, atzian ez duenak askotan, ez duenak aski pasatzen ez, nahiko guztu otoia atzen bilduta eta geho kontratak egateaz, eta alde hortatik nik uste gu saiatu ginela partiduan pisua ematen, pixkat joko aldetikan saiatu ginen, arrisko egiten da, eta nosaten demezela partiduan pisua ematen, baina aiek arbezion atzen ez dela, nahiko komodote zela atzen da kontrataken min asko itezuela, ez? Eta holako kontratak egaten falta garrantzitsua batea zuen, da azkenean kalidade individualak, nik uste markatu zuela pixke partidua. Bai, nik uste partidua gure aldetik ona izan zela, ez? Ikusita aurrian ze talde genekan da, eta azken aldin Dakarkin joko maila ikusita, ez zala partidu erresa. Hala ere saiatu ginen, gure azken anoetako partidutako maila mantentzen, joku hori erabiltzen, eta nik uste, momentu askotan lortu genula, ez? Bai joko eran da, bai aukerak sortzen, nik uste gure taldea pixkat eman zula partiduan pixui, baina bai egia da, Atletikok segurazki kontrataken min asko intzigula, eta azkenian detalle txiki batek, falta batek, guk kaso asmatu ez genuen falta bitako baten, aiek asmatu zuela eta azkenean partidua eman zuela. Ondo, bai egia da, azte batzuk naizela geldik, fizikoki arazo txiki batzuk eukita, baina ni nahiko guztu ikusi nintzen, oso rekuperatuta eta bintzat guztuan hau ez, bai rekuperazioekin da bai lortueten mailakin bintzat fizikoki ez, da badakitu hendikan gehiagoa junbertetela, nik uste bai nita baita aldia hendikan gehiagoa juteko margen haunditiak haula eta aste hau ondo lantzeko aste garrantzitsua dakau, nik uste geho datozten partidungatik ez, 3 partidu aste beten, 3 partidu oso garrantzitsu eta nik uste denoke maila hilo berko dula aste horta ondo iristeko. Bai, partidu garrantzitsua gutzako ez, nik uste aste hontako kontu guztik ahaztu ditugula eta asteleneko partiduetan zentratu ez, nik uste partidu oso garrantzitsua dela gutzako. Analizatu berko dugu bai, kanpon inditugun partiduk, nola jundian gauzak, azkenean ez dugu indikan puntu ikatea eta nik uste danan beharra eukiko dula area junda 3 puntu kateatzeko ez. Gure helburua ez da besteik area puntuatzea jutia baino, nik uste ondo prestatu berreko aste bat dala eta nik uste guantxe bertan reala badazkala aukera askoan puntu kateatzeko eta irabazteko ere bai. Bai, dudik gabe, nik uste azkenean kanpon inditugun partidu, batzuko biek izan dira, bestia txarro, batzutan mereziko genuen gehiago, bestetan akaso ez, baina hemen azkenean garbi da hona eta azkenean sailkapena reflejatzen hona da, ez dugula puntu ikatea kanpon, eta horri buelta ban berra dago ez. Nik uste alde hortatik partidu batzuk izango zian suerte puntxoa, baina guke analizatu berko dugu kanpon ze pasaan, da dudik gabe nik uste aukera oso nadakaula kanpon oantxe 3 puntu gateatzeko, behintzat puntuatzeko, nik uste taldia badakaula, taldia gogotsu daola eta aste honetan ondo prestatu ezkeo, nik uste badakaula aukera garrantzitsu bat puntuatzeko eta zebaz irabazteko.